Tepak eredari bultatuz nik sortu nahi nuen eredu bat edo zeine, ba, jakiteko edo ikusteko nola har ditzakegu. Alde batetik, arloaren jakintza, beste aldetik teknologien jakintza, eta beste aldetik pedagogiaren jakintza. Bueno, orduan pentsatu no, ba, zen nolako adibidea izan leike, bueno, ba, hezkuntza sailak ditun lanildotik abiatuko naiz. Hezkuntza sailak, hiru lan ildotan oinarritzen da sortu dudan adibidea. Adibide hori da Aurrera Euskal Kantagintza. Alde batetik da inklusiboa lanildo, beste lanildo euskararen normalizazioa, eta beste lanildo bat eskola bizeroren tresnak. Hiru lanildo hoietan pentsatu nun Aurrera Euskal Kantagintza. Zer dago hemen? Ba, labur esan da, da gune bat nun irakasleak, ikasleak ikasteko euskera abestiekin ariketak sortuta dituena. Ordu nik hor sortu ditut ariketa desberdinak, zailtasun maila gainera, hau da pedagogi zen olako, segun ze ikasle. Orduan, edo zein ikasle zar daiteke, karaoke ere kantak ere badare, bakarrik abesti bat adidez ezagutzen ez dutenean, ba, karaokekin ere ezagutzen dute. Eta horren ondoren, dauzkazu maiakatuta, bakoitza ikusten du. Gainera irekia da, irekia. Hau da, irekia edo zeinek erabiltzeko, baina gainera, imaginazazu, aurrezkuntzako irakasle batek nahi duela hor txertatu abesti bat. Ba, errez dauke, dauke formulario bat bertan, bialtzen dit neri, ni sortu nuelako, tanik txertatzen diota bestia bideorekin eta gero ariketak. Claro, depende zeinetza da, ba horren araberan ariketa zailago edo horrezago. Mira, hemen dare azalpena ze tresnak erabili diren. Beitu, erabili 4 tresna. Bueno, azteko, eukitzeko, hau, gune hau, doakoa delako, Google tresna edo kontu bat sortu, horren ondoren ematen dizu aukera egiteko webgune bat, un Google site. Sortu ondoren bilatu behar dituzu abestiak, gune desberdinak daude, ba Musikaz Blai edo Badok, dia euskal mundun daren edo kulturan dauzkagun webgune batzuk. Hortikan letra eskuratuta sortzen genuen ariketak, tresna erabilitakoa da J-Closes, zeren tresna hori egiten duena da osatu testoak, hau da, testuei kentzen dizkiogu hitz batzuk, eta gero ikasleak osatu egin behar du. Hoiek, kokatzen dugu Dropbox, Dropbox da tresna bat onlinekoa hosting ematen diguna, hau da, usten digua han jartzen gauzak, gero erabiltzeko. Horrek, ematen digu aukera gero YouTubeen daren bideok eta kantak erabiltzeko edo Vimeon, eta gero sortzen da ariketa bereziki, en HTML. Testo da kodigo fuente, ba, kopiatzen duzu, txertatzen duzu bideoa saltzeko, eta gero aukera dauke irakasleak kon Google Drive o Google Docs, lehenagokoa, ba, formularion bitartez bialtzeko zuri eskaerak.